Zuhaitz Gurrutxaga, San Miguel, Elgoibar. Aktore, aurkezle eta futbolari ohia. 13 urterekin bere pasioa zen futbolean hasteko aukera eman zion Errealak. Eta 19 urterekin lehen mailako taldearekin debutatzeko aukera izan zuen Vicente Calderonen. Urtetan futboleko talde ezberdinetan aritu arren, 32 urterekin futbola utzi zuen. Ordurako kultura munduan sartzen hasia zen pixkanaka. Txikitan, trikititxa ikasten hasi eta holtzara igotzea gustuko ez izan arren, futbolean gero eta gutxiago jokatzen ari zenean, pua hartu eta gitarra ikasteari ekin zion. Akaso berak noizbait esan bezala, foko nahia izan zen horra eraman zuena, baina gustu hartu eta zaletasun bilakatu zen. Horrela, 80ko hamarkadako sprinter baten izena zuen Van Poppel taldea sortu eta 2010ean bere lehen kontzertua eskaini zuen. Musika ez zuen berehalakoan alde batera utzi, eta horrela telebistan egindako lan batzuetan ere musika aldamenean izan du. Hots, tumatxak saioan. Saio horrez gain, beste hainbatetan ere aritu da aurkezle lanetan. Izka-mizkan, edota azken urteetako Herri Txiki Infernu Handi saioan, eta asko izaten gara urte berria ere berarekin hasten dugunak. Beste leku batzuen artean, antzerki eskolan jaso zituen Zurriola Antzerki Eskolan Joserra Fatxadoren eskutik, eta profesional gisa antzerki obra ezberdinetan ikusi ahal izan dugu. Hiru, kreditua, konpromisoa eta abar. Lan hauez gain, bakarrizketetan guztiz murgildu da, eta horrela sortu zuen Euskal Herri osoan zehar biran ibili zen futbolisto baten konfidentziak ikuskizuna. Honen onderen etorri da futbolistok, azken aldian txoko ezberdinetan zehar aurkezten ari dena. Bertan, lehen mailan futbolari izan da bizitakoa kontatuko digu. Lehen mailako futbol talde baten aldagela bateko atea irekiko digu, eta baita bere barneko atea ere. Lan umoretsu eta pertsonal honen inguruan erdituko gara gaurkoan berarekin, beste hainbat konturen artean. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutxera, Zuhaitz Gurrutxaga. Eskerrik asko, mila esker. Zuhaitz, saio honetan bigarren kafean badugu sekzio bat, kafe hutsa izena duena, eta zuek, arte eszenikoetan, murgilduta zabiltzatenok protagonista. Galdera bat egiten dunik, ia beste guztiako janak egiten ditu. Eta ez da oso galdera serioa. Eta gainera erantzuna badakit. Baina egin beharra daukat horrela egiten dugu beti. Kafe zalea zara, bai, ala ez? Bai, kafe zalea naiz. Vale, estadistiketarako. Onartu barraukagu eskini diegula kafea, eta esan diegula ez goizetan hartzen duela, eta gero ja gutxixiago, ez da? Bai, egunean bat nahikoa da. Bestelaren nahiko astoratuta biltzen ez ni. Bueno, hasieratik hasiko gara pixka bat, baina ez futboletik, bai? Esan du Inigok esan bezala arte eszenikoen tartea dugu eta beraz horra bideratuko dugu batez ere. Aipatu dut musika, hor izan duzu, gitarra, trikitixa, baina antzerkia, nola izan zen antzerkiarekin izan zenuen lehen kontaktura? 2004 urtean, 24 bat urterekin Madrilen bizitzan nintzen urte batez, Rayo Vallecano futbol taldean ari nintzelako, eta denbora libre asko izaten genuen futbolariok, eta pentsaten nuen zerbaitetan apuntatzea. Eta antzerki eskola bat etxetik gertu aurkitu nuen, izan ziteken antzerkia, izan ziteken musika, edo izan ziteken badmintona, baina antzerki eskola bat nuen gertu, eta horregatik han bertan izena eman nuen, eta hura izan zen ere lehen kontaktua, oso amaterra noski. Eta gero, sentitu zenuen bertan, hau gustuko dut eta hemendik saiatuko naiz, edo ez? Ez, egia esan, ez nuen sentitu antzerkiaren deia edo aktore izateren deia, eta gaur egun ere, naizta orain salto hondi eman dudan, gaur egun ere naizta antzeslan profesionaltan ibiltzeko aukera izan, ez duten ere burua, aktoretzat ikusten. Baina, garai hartan ninduen deitu guztiz. Divertigarria izan zen, baina ez zen izan dei bat aktore mundutik. Esperientzia politia ziur, hori bai. Esperientzia polita eta jendea ezagutzeko aukera, besterik ez. Aipatu dugu, antzerki konpainia ezberdinekin aritu zara, eta bakarrizketetan ere ikusi izan zaitugu. Bakarrizketa hauetan zuk zure egia kontatzen duzu, hortik abiatzen zara. Nola izan zen lehen bakarrizketa horren sorrera? Lehen kontatu zuen bezala musikan ere hasi nintzen garai batean, kontzertuak ematen hasi nintzen, eta Inigo kongi daki, Inigo ere
aluan izaten nuelako laguntza handia eskaintzen. Eta berak badaki, kantutik kantura letrak asaltzen dituela, esplikatzen dituela, nondik nora zetozen, eta ohartu nintzen jendeak arreta gehiago jartzen ziela kontakizun haiei kantatzen dituen abesti baino, eta jendeak gainera irri egiten zuela, barre egiten zuela, eta beraz, nonbait pentsatu nuen agian bizkomiko hori edo izan ezakela bakarrezketa bat egiteko, eta hortik hasi nintzen bakarrezketa bat sortzen, eta pixkanaka gitarra albo batera uzten. Beti esaten da, edo askotan esaten da, umorea ez dela bat ere erraza, ez da? Ez, alere, eta beti biktimatzat gure burua jarri behar dugunez, uste dut ez dela hori asko baloratzen, eta igual jende asko ez dela ohartzen, ez da? Lehen mikrotik kanpora aipatzen izuen, noizbait behin baino gehiagotan nola deitu nauten elkarrezketa baterako esanez, esango dituzuzuk txorrada batzuk, ez, eta hemen argi utzi nahi nuke, gero txisteak onak eta txarra daude, baina txiste bat eraikitzeko, lana eskatzen duela horrek, eta ez dela erreza, eta baloratu beharko litzatekela. Nik bai, deskubritu dut zuaitzi esker, aipatu du berak, ez Popelen garaitatik ezagutzen ginen, oraintxe ikusten ari garen futbolisto baten konfidentziaken dokako estreinuan ere, antxe nintzen eta oztu nere parrak gehiagitxo entzuten direla, horregatik volumen gabeko bideoa sartu dugu, baina urte hauetan nola landu duen bakarrizketak sortzeko, umorea josteko teknika, eta nola ikasi duen teknika hori, ze badago teknika bat horren atzean, eta badago hor Zuaitz Gurutxagak egin duen lan handi bat, ez da zuk zenion bezala, txorrada batzuk esango dituzu. Txorrada horiek neurtuta daude, komentario bakoitzak badu helburu bat, eta badu aurrikuspen bat, badu beranduago gertatuko den zerbait prestatzeko helburua, eta gauza gehiago. Hor lan asko egin duzu hor Zuaitz. Zuk esan bezala futbolisto baten konfidentziak ikusita duzu, eta orain futbolistok ere ikusi duzu, eta badago diferentzia bat, eta diferentzia da, lehenengo aldi hartan soilik anekdota kontatzen dituela. Barreara egiten zuten anekdota ziren, baina lotura hondirik gabe, eta enekin ezer, lanbide hontaz ezer. Nik nire lehen bakarrizketa egin nuenean, segurazki nuen bakarrizketalari bakar bat ikusi nire bizitzan. Ez zuzenean, ez telebistaz, ez inun. Beraz, intuizioz anekdota kontatzen dituen, eta feedback hori jasoz, ohartzen nintzen zerk eragiten zuen bar, eta zerk ez. Loturarik ez zegoen. Eta oraingo lan hontan, 7 urte pasa dira, 7-8 urte, ikusi ditut bakarrizketalari asko, nola lan egiten duten, eta orain bai saiatzen naiz, anekdota hutsak izan beharrean lotura bat izan dezaten, eta 20. Minutuan ere indezakezun zerbaitek 60. estanda egin dezala, eta badago beste lanketa bat, ikasi dualako, edo ohartu naizelako lanbide badela hasteko, bakarrizketalari monologistarena, eta lan bat eskatzen duela, eta konfinamentu, orain dela urtebeteko konfinamentu hortan denbora asko izan nuen, eta han josi nuen guzti hau. Orain ikusten ari garen eta aipatzen ari ginen dokako astapen haietatik, uste dut zerbait mantendu dela, okerez banaiz, eta da Amerikana. Hor bada Amerikana ez dakit turkesa kolorekoa, eta horrek orainik jarraitzen du futbolistoken. Horre jarraitzen du, eta enuen ontarako erosi nuen eskontza baterako. Elgoibarren izan zen eskontza baterako, pentsa atentzioa deitzea nola maite izan dudan beti. Eta gero, ez dakit zuhurra izategatik edo, mantendu dut Amerikana hori, kolore polita duela irutzen zailako, eta hori bai mantendu dut. Dagoeneko badu pixu bat, ja zure irudian eta zure bakarrizketalari, bakarrizketalari da hitza? Bai, monologista, bakarrizketalari. Faceta hortan dagoeneko ja oso barneratuta daukagu. Zuaitz Gurutxaga eta bere txaketa turkesa hori. Bai, eta orain hori aldaketa bakarra egin duana da, orain espreski kamiseta bat sortu duala emanaldi hauetarako, futboleko kamiseta bat da, futbolistok eskudoa indiot, ikuskizunaren eskudo bat, futbolaren pixkat simbolo horiek mantenduz, jarraituz, baina Amerikanak hor jarraitzen du, eta hori, eta esatera ni joan gauza bat, ez da napolita, baina ez tegit, urte guzti hauetan tintori irera. Banekin hortik etorriko zela. Pentsatzen nahi nintzen, zen labadoran ez da sartu behar, ez da noski. Amerikana bat. Ez dut uste. Pentsatzen dut eramango dela. Kotoizkoa balin bada kaso sar daiteke, ez da? Eta gero plantxatu. Kotoizkoa zeintzu dira, merkeak ero garestia. Mota bada, badode batzuk oso kotoizko jertxe baten testura dutenak, gari baten oso modan egon ziren, eta horre, zera,
ukalondoetan petatxoak eramantzen zituzen horietakoak, badaude, kotoizkoak ez zirenak petatxoiekin, bazegoen mota bat oso kotoizkoa zena. Saio hontan inork ez dauzke, zuk baino amerikana gehiago, Bai, ez Nik badauzkat kotoizkoak bai, baina ez ditut inoiz labadoran sartu. Esango nuke sar daitekela algodoizkoa, baina ez da Nik seguro. esango dizut, Amerikana bat sartu, eta azken, lehen kanpaiak aipatu ditugu, ero urtezarreko kanpaiak, eta azkenengo kanpaietako arropa, erosi nuen, hau da, jantzen ninduten jantzitegian, eta aprobetxatuz nire taiakoa zela, eta ez nuela olako trajerik, erosi nuen, sartu nuen labadoran, eta nire lehenguzu txikiantzatu hain balio, baina niretzatez. Bakarrizketalari ez da horretariko euskal hiztegian agertzen, Eta ze agertzen da? Ez errez. Elujarren bakarrizketari. Bakarrizketari. Pentsa ez ezaguna den lanbide hau Euskal Herrian zoikoa izan den, edo jende gutxi aritu den hontan, izenik ere ez dagoela. Garrantzitsua da izatea, ze uste tarteka aipatu dugula saio hontan izenak imaginariak sortzeko hizkuntzak imaginariak sortzeko garrantzia duela, eta gauze izenak jartzearen atzean badagoela oso atzera begira gure nortasunean txertatuta dagoen zerbait, hori Juan Ignacio Artxuaga lagun eta antropologoak eta kontatu izan digu saio hontan, eta uste dut garrantzitsua dela euskaldunok bakarrizketari hitza eta ofizio horri dagokion izena jartzea. Ondo Iñigo. Juri eta bien elkarlan izan da, nik zutoinera jodut eta... Aipatu ditugu zuaitz aldaketak lehenengo bakarrizketanetatik bigarrenera, eta presio aldetik, sentitu alduzu presioa lehenengoaren arrakastaren ondoren edo, sentitu zenuenaren ondoren, orain bigarrenarekin nator, ea nola hartzen duen jendeak hau ere. Ustut jendeak nola hartu baino gehiago presioan ere buruari jarri doala, lehen esan bezala lanbidea ezagutu doalako eta exigentzia maila igo dudalako nire baitan, esan bezala lehen bakarrizketa hartan anekdota hutsak ziren, bata bestaren atzetik, kronologikoki kontatuak eta ordena horregatik zuten horrela, eta orain nere buruari exigitu diot zertxo bai gehiago, eta horregatik gehiago sufritzen dut baita ere. Gauzak ondo dazenean eta irri egiten dutenean posik, baina zerbaitek espadu funtzionatzen etxera daramat gero. Tell me what you're feeling. Gainera aktorei ere askotan gertatzen zaigu holtzaren gainean egon zuk orain esan duzuna, etxera eramaten duzu, batzuetan momentu konkretu batzuetan barre egiten du jendeak, beste batzuetan ez, eta gauza horiek aldatu egiten direnean, holtza gainean dagoen horrek ere sentitu iten ditu, ez? Bai, noski. Eta kasu honetan, antzerki aktore aipatu duzu, ni orain ustartzen ari naiz bakarrizketa eta antzeslan bat, eta alere esan behar dut bakarrizketa hain pertsonala denean, erantzukizun maila ere asko diferentzia handikoa dela, eta antzeslaneko esaldiak edo antzeslaneko jokamoldeak ez dituta inbeste etxera eramaten gero, eta ez dizkioten beste vuelta ematen, baina bakarrizketakoak hain pertsonala direnez, eta bai, esan hor etxera daramatzazu bai. If you don't by now, I'll get through these chains somehow. Sorpresita daukagula. Sorpresita daukau. Jakin behar duzu Gurrutxagak saiontan egiten dugula alako arte eszenikoen protagonizan arteko lotura bat. Alegia, batak besteri galderak egiten dizkiozue, baina ez dira usazko galderak jakiten duzue, galdera egin aurretik nori egin behar diozuen galdera, eta Iñaki Ziarrusta izan genuen joan den astean gonbidatu, eta hark utzi du zuretzate galdera bat, eta erantzun marko duzu. Hau paso haitz, ez dugu alkarrez haututen, baina bai ikusi zaitut Erritzik Inferno handi saioan, edo urra honditan egindako alkarrizketan bai, zirraragarria izan zena, por cierto. Nire ez jakintasunetik ezagutzen dudan zure ibilbidea ikusita, imaginetan dut hainbat ikasbide atera dozula zure bizitza zehar, beste hainbat pertsonak moduen, ez? Baina ikasbide aretatik guztietatik bat
nabarmendu beharko bazendu, zuretzako zure bizitzan importantena izan dana azpimarratu beharko bazendu, zein izango litzateke? Eskerrik asko eta ondo segi. Uste dut azken bakarrizketa honetan zabaldu edo luzatu nahi duan mezua dela, ezta? Eta norbere buruari barre egitearen importantziaz, eta ez da topiko bat, eta benetan sufrimentua gutxitzeko era onena iruditzen zait, zure sufrimentuei, zure beldurrei, zure keskei, zure porrotei irri egitea, zer horrek, eta era hortan haiek sortutako sufrimentua gutxitzea. Hori aspalditik ikasitako gauza bat da, orain goltzara eraman dezake dana, baina egunerokoan egiten saiatzen naizena. Futbolisto baten izenburua joan zait, konfidentziak eta futbolistoken artean aipatu ditugu alde batzuk, sortze prozesuari dagokionez, atzean dagoen estrategiari edo bakar hizketak sortzeko teknikari dagokionez, baina zu zeu agertzearen ikuspegitik ere bada alde nabarmena, anekdota eta barra eragiten zuen zerbaitetik, anekdota eta barra eragiten duen zerbait, baina ikuslea unkitu ere egin dezaken zerbaitera, eta akaso zuaitzik auskorrena ere holtza gainean erakusten duen batera, ez? Bai, eta hasieratik, badakit, tarte batez ari zara justu, bakarrizketako tarte batetaz batez ere, pixka dramatikoagoa dena, eta lehenengo egunetik gaur arte beti dudak ditudana holtzara igota ea kontatu behar duan, ala ez. Jendea irri egitera doa, eta batean 20 minutu daude, inorkestuena irri egiten, eta beste nonbaitera eramaten dut publikoa, eta askotan duda dutea jendeak horra joan nahi duen, ala ez. Hala ere, igotzen izen bakoitzean egiten dut, duda izan arren, egiten dut eta kontatzen dut, eta bai, zerbait, beste guztiare pertsonala da, baina pertsonalagoa, barrukoagoa da, futbolistok izena azkenengo izki horiek tok, trastorno obsesibo-kompulsibo gazteleraz esan nahi dute, nire baitan pairatu dudan gaitz bat, eta pairatzen dudana oraindik ere, eta hortaz ari naiz batez ere, edo depresioaz, edo antxetateaz, eta askotan esan bezala, duda hori. Ea jendeak bidai hori egin nahi duen ala ez, baina gero entzuten duanean jende bati lagundu diola hori entzuteak, eta mezu desente izan ditut arazo bera duten jendearenak laguntzazke edo behintzat nirekin hitz egin nahi luketela hortaz, uste ja horrek dudak kentzen dituela. Ikuslearentzako exigenteagoa da, bertan eseri eta barre egin bai, baina barne hausnarketa bat ere sortzen duelako, behartzen duelako, ez? Eta hor, empatia sortu ala ez, erosoago sentituko da ikuslentzule hori, ez? Bai, eta asko zerrazago litzateke niretzat, 20 minutu horiek kendu, bakarrizketari 20 minutu kendu, lan aldetik ere errezago niretzat, ordu terdi beharrean ordu tamarrekin, soilik anekdota barregarria kontatu, eta errezago litzake, baina lehen aipatu dugun nire buruari sartu dioan exigentzia maila horrek edo bultzatu nau zerbait gehiago eskaini nahi izatera. Eta bai, uste dut pixkat exigenteago dela ikuslearentzat tarte hortan arreta jartzea eta empatia sentitzea. Eta esatea, 20 minutuz igual ez dut irri egingo, eta ea ze kontatzen duen gizon honek. Hau izaten zuen Zuaiz Gurrutxagak bakarrizketa horretik erlaxatu eta fokoa jartzeko kantuetako bat, Bon Iverren disko honek zoratu zuen Zuaiz Gurrutxaga. Futbolistoken aurretik oraindik izaten da Bon Iverrentzat tokia edo beste playlist batzuk osatu dituzu dagoeneko. Iber da? Ez da Iber? Eske pentsatu dugu, jurik zuzenduko dit. Iber. Bon Iver. Iber... Aukeratu bat, edo Bon Iver edo Bon Iver, baina biak erabili jezu. Autozuzenketa egin dut. Vale. Ez Bon Iver. Bon Iver, haizki zuzen dut. Bakizu noiz utzi nion pixkate playlistetik, entzutari noiz utzi nion inigo, Banpopel talearekin zuketanik guk bertsio bat egin genuen, bertsio bat eta kontzertu batean dokan eman eta kritikak ez ziren batera onak. Gobertzen naiz, nork egin zigun kritika gainera? Bai, da bitxin gorospe bateria joleak. Gaio, dena ondo... Bai, ez zait gustatu bat ere bertsio hori. Bai, dena de puta madre, baino bertsio hori. Eta antxe ginean Zuaiz eta biok falsetean
tematuta. Bai. Ornun baita beste. Aizu inguru nolako pertsona zintzok eukitzea, ez da gaizki, Ez. Bueno, sincerizidioa ere delintua izan behar luke zenbait kasutan. Noizbait hau esan duzu, egon nahiko zenuken azken lekua futbol zelai badela. Futbol zelaiak edo futbolak eman dizula, baina kendu ere bai, kasu honetan osasuna. Oholtzak zer ematen diozu aitzi? Bi mundu desberdin dira niretzat, nire lekua daudela uste dut, oholtza dela eta ez futbol zelai bat, han 15 urte pasatu baitut ere, edo gehiago. Futbol zelaian ateratzen nintzen utxez egitera, beldurrez, eta oholtzan ateratzen naiz irabaztera. Diferentzia hori da. Askoz konfiantza gehiago dut nigan, oholtza gainean, futbol zelai baten neukana baino. Beraz, askoz gehiago gozatzen dut orain, eta horregatik, orain futbol zelai bat ikusten duan bakoitzean, bai, benetan azken lekua egon nahi nukena han barruan da futbolean jokatzen, bai. Telebistara ere jauzi pixkat egin nahi dut, bai? Herri txiki infernuan diren inguruan aipatu duzu noizbait, zuretzat ere terapia moduko bat izan dela, bertan egin ahal izan dituzulako agian bizitza errealean egingo etzen dituzkeen gauzak, ez? Ez dakit antzerkiak ere hori egiteko aukera eman ote dizun, eta terapia izan ote daiteken, bai zuretzat, edo baita lehen aipatu duzun bezala ikusleentzat ere edo lagungarri. Antzerkiak berak agian esain beste azkenean esan behar dituen esaldiak oso mugatua dira eta hauek dira esan behar direnek eta puntu ez dago askatasun handirik, bakarrizketan askatasun gehiago dago eta niretzat baliogarriago eta telebistan herri txiki infernu handin bai egia da bizi bat ausartzez naizena kanpoan bizitzen. Inigok ongi zautzen hau eta bueno, lehen trastorno obsesibo kompulsiboa aipatu badut, gaitz hori duen norbait beldurrez bizi da momentu oroz, alerta, alarma egoeran, eta herri txiki infernu handin kamera pizten denean dena ahazten dut, eta beraz, txakur bat ukituko dut, edo zezen baten aurrean jarri, edo bizikletan goitibera joan, edo goitiberan, edo zer nahi, edo eskua zikindu, edo bizitza normalean ausartzez naizen gauzak egiten ditutan, kamera pizten den momentuan arrotu egiten naiz. Nire amak ikusten duenean, nire amak asko hobekin ezautzen hauen pertsona izanik, asko harritzen da egiten dituan gauzak ze bizitza realean ez nituzke sekula egingo, sekula. Egira. Hemen ari gara bakarkakoaz, bakarizketari paperaz, baina antzerki munduan murgildu zara zuait beste lankide batzuen babes horretan. Ez dakit horrek kentzean ote dion oholtzari, zure amak zugan ikusten duen beldurra gainditzeko gaitasun hori, alegia, zerbait erresagoa gertatzen ote zaizun, edo interakzio horretan ere beldur horiek berdin jarraitzen duten. Bueno, antzeslan batekin nabil, orain izena du kompromisoa. Bai, hemen aipatu izan dugu. Bai, kompromisoa eta Ramon Agirre eta Josua Paulasa ditut lagun. Eta, bueno, sincerizidioa aipatu dugu lehen. Aitortuko dut, entxeguak ez direla errazak izan niretzat. Etxera itzultzen nintzen entxegu bakoitzetik, pentsatzen nuen, ze txarra naizen, aktore bezala, nire buruari izaten nuen azken aldia da, bai ez esaten dio dana olako proiektu bati, eta utzi oso lekua benetako aktore bati. Hala pentsatzen nuen, hauen alboan, bi hauek 30 urte daramatzate ogibidean, eta ikusten dituen entxegutan, konfiantza handiakin beraien buruan, da nik ez nekin esaldi bakoitzan nola esan behar nuen, nola ez, intuizioz jokatzen nuen, eta enitzen bat ere eroso sentitu entxegutan, nahiz eta beraiek oso ongi nizain du, eta hori pentsatzen nuen etxera joandakoan azken aldia da. Baina gero, aurre estreinaldi eritsi zen, eta gauza bat hartu nintzen, nik publikoa behar dudala.
Publikoaren feedbacka behar dut. Eta ano hartzen nintzen, esaldia horrela esan da, barra egiten du jendeak, edo ez, zer aldatu behar da, bakarrizketan gauza bera da, eta herritxik infernuan din ere bai, ze zorionez, gure elkarrizketak frontoietan, herrietan erakusten ditugu eta feedbacka oso zuzena da. Telebistan hori ezinezkoa da beste edozein saiotan, eta programa hontan bai. Beraz, intuizioak eta feedback horrek laguntzen diate segurtasuna ematen nere buruari, baina, esan bezala entxegutan, uste nuen, Euskal Herriko aktore txarrena nintzela. Oraindik ere, ez dut pentsatzen. Onena zarenik, baina hor bidean zabiltza. Baina, behintzat orain, lan duin bat egiten ari nizela uste dut, eta gu ikustera datorren norbaitek uste dut ez duela esango, ze txarra den izan jo. Ez dituzu ondoan bi bide lagun makal jarri, edo batuak ez dizkizu jarri, Joseba Paulaza eta Ramon Agirre, baina Joseba Paulazarekin aritutakoa bazinen lehenago ere, eta hori da kredituan, eta antzerki gintzan aritutakoa zinen. Galdetu behar nizun, sentitu duzu, ez dakit publikoa, gizartean kontzeptu, jendartean kontzeptu etereo da gaur egunez, eta sareak hor daude, eta gauz asko, eta iritzi emateareain askea zaigu, klasismo puntu bat, bakarrizketan aritzea, bakarrizketan da bilau, eta ja, antzerkian, apaolazan ondoan, badirudi beste zerbaitetan zabiltzala. Badago klasismo puntu bat arte estenikoen giro hortan ere? Enuen pentsatu hortan, baina hitz egiten ari zinenean baiezkoa esateko gogoa ematen dit, eta bai esango izut, ze bai egia da, bietan umorea jorratzen da, bi antzeslanetan, eta bakarrizketara antzeslan bat da. Eta egia da, ez dela baloratzen humorista hainbeste, eta bai antzeslana, ez da antzerkia, eta gero emaitza ikustera joan ezkero, eta lana begiratu ezkero, bietan dago lana handia, eta, bai, nola esan duzu, klasismoa? Klasismoa? Bai, badago, zuzenean, bai, badago. Gauza askori izenak ari gare jartzen gaur. When you came to me with your bad dreams and your fears was here that I see. Bueno, eta laiztera gurtzen joan marko dugu zuaiz Gurrutxaga, Arratsaleko 6ak hor bueltan ditugulako, baina ez dakit oian oraindik galderaren bat badugun hortxe egiteke. Bai, ekingo nizkioke gustera beste batzuk. Skepsia luza gaitezke oraindik, badako margen. Bueno, futbolistokekin oraindik bueltaka ibiliko zara, leku ezberdinetan ikusteko aukera izango du jendeak, baina aldago hor zuaitzen buruan 3. bat sortzeko aukera, 3. bakarrizketa bat. Bai, nahi nuke trilogia bat osatu. Futbolista baten konfidentziak hartan futbola ari nintzen soilik. Bigarren hontan ere futbola da, baina trastorno obsesibo-kompulsiboa sartzen dut. Nahi nuen sartu zeharka, ikusi jendearen erantzuna nolakoa den, eta 3. bai nahi nuke guztiz, ero bentsaten eina handi batean trastornontaz izan dadin, eta buruko osasun mentalaz esan dezagun, nahi nuke. Beraz, 3. bat egiteko gogoa badaukat, eta egingo dut, uste dut. Lehen esan duzu aitzek, lehen bakarrizketa hartan, ez zuela akaso bakarrizketaririk ikusi inoiz edo gutxi. Bigarren ontarako lan asko egin du. Eta tartean izan dira oso referente izan dituzun batzuk, atzerrikoak ere, ez dakit hizkuntzarekin borrokatuko zenuen, segun nongoak ziren, baina behintzat badaude gauza batzuk harrapatzeko modukoak, eta hori izan dituzu ez, atzerritik ere, aztertzeko moduko batzuk ez? Bai, orain izena esan daiteke ezta. Netflix esan daiteke ezta. Bai. Esango zenuten. Hemen barra biltzen gara, HBO, Netflix, Prime, ez da bai, Netflix bezalako lekutan badaude bakarrizketalari o bakarrizketari asko atzerrikoak eta nik inglesa estut menperatzen zoritxarrez, baina azpitituluak badaude gazteleraz eta horri esker bakarrizketari asko ikusteko aukera izan dut, atzerrikoak gehienak eta haiengandik ofizioa pixkatik hasi ere bai. Aipatzearren, ez dakit jendeak ezagutuko dituen, berdin du, baina aholkatzen dute ikustea, Dave Chappelle izeneko gizon bat, estatu batuarra, batez ere gizon hau aipatuko nuke, benetan ona da, nik uste honena, nire iritziz. Jurik fitxatu da zeukan. Bai, zure iritziz eta askoren iritziz, amintzat estatu batutan bada erreferentea Dave Chappelle. Bai.
Oiana gustorago, gehiago nahi du. Ez, bueno, bihar bertan bakion, esan dugu lehen agendan emanaldia izango duzula, eta ni nahiko nukezuk gonbidapen bat bidaltzea entzulei, bai bihar bertaratzeko, futbolistok ikustera, konpromisorentzat ere nahi baduzu, baina agian gehiago futbolistokentzat eta aurrera begira. Futbola gustatzen zaiona, joan dadila eta etzaiona gustatzen ere bai. Futbola sari naiz, baina, bueno, sekretu txiki bat esango, nire futbola ez zait bat ere interesatzen momentu honetan. Bat ere, ez dut jarraitzen futbola, ez dut hau esaten ez arrokeriz, ez despektiboki. Bueno, beste gauza batzuk interesatzen zaizkit gehiago momentu honetan. Beraz, futbola sari ba naiz ere, normalki entzute ez diren gauzeta sari naiz. Benetan aldagela barruan segertatzen den, benetan futbolari baten buruan segertatzen den, kaleratzen zaituztenean partidu baten, edo gol bat zure batean sartu, benetan, ez politikoki zuzena izan da esaten diren esaldiak, baizik benetan zure barruan zer pasatzen den. Beraz, guzti hortaz interesik luken norbait balego, bakion, edo igandean San Adrianen, etor dadila eta bueno, irri egiteko aukera izango du segurazki. Ez dakit garai hartako indie musikak meseda ondirik egin zigun, baina Zuez Gurutxaga eta biok elkar ezagutu genuen futbolaren aitzakian. Nik kirol kazetari, futbol kazetari amorratu paperean, bera ordurako futbolari oraindik izango zinen. Bai, pentsatzen. Eta elkarrizketa baterako deitu, elkar ezagutu genuen, gero etorri ziren musika abenturaiek, eta pentsa nango den biok oraintxe. Izan baden moran. Non egin zenian elkarrizketa ora? Esango nuke Sagarotegi batean, igaran bertan. Leku ondo aukeratu batean. Txinparta Sagarotegi izango zen. Sagarotegi baten. Eta ondo faldu genia gaina. Bai, oso ondo. Eta pentsa, non garen hementxe futbol partidu bat ez da izan baden moran ez dugula ikusi bilok. Ez elkarrekin ez bakoitza bere kauz. Bueno, orain finala datorre, kopako finala, hori bai ikusiko dugu. Kaso irratian kontatzea gokituko zait, eta nire hitzak jatea. Nun baiten ikusiko zu, ala ere. Bai, hainbesterainoko, bai. Ez duzula partidu bat narratuko partida ikusi gabe, hainbestera ikusiko. Ez. Tarteko oraindik kuadrillaren legeetan murgiltzen naiz, eta plana hori balin bada onartzen dut, baina bestela. Baina esan dut, partida esan barba ikusi bat duzula, ez asmatuko. Hoi zinema kritikari bakarrik iteuten. Pelikula kritikatu ikusi gabe. Ara, horre ez aztada bat. Bai, baina ez da guretzat behintzat. Agurtu beharko dugu zuaiz, agurtu beharko dugu gaurko saioa, eta hortarako pentsa ze kantutzarra daukagun. Esango duzu, hau zein da? Sarreran aipatu dugu, eta norbait pentsatuko du, Astor Piazzolla da, ez. Ez da Astor Piazzolla, Astor Piazzolla oinarritutako omenaldia da, haren musikatik, baina Daniele Di Bonaventura musikari italiarrak egindakoa, Bandoneoi Jole, jazz musikari erraldoia, eta Piazzolaren 100. urteurrena dela eta duela egun gutxi kaleratu dute kantu hau, Oblivion, ez da italiano oso ondo nola ahoskatuko den, baina benetan ederra, gainera Sardiniako orkesta, ganbera orkestarekin grabatutako bertsioa da, eta zinez ederra. Beraz honekin agurtuko dugu, eta akaso sortea badut, Oianak behingoz dantzatuko du nirekin pendiente daukagun tangori. Bai, ingo deu. Tartea badaukagu, baietz. Bai. Zuait Gurutxaga, mila esker. Mila esker. Zukere tango dantzatu nahi zu gurekin. Nun baiten ikusiko da, edo... Bai. Hau den ikusten ari da jendea. Bai. Kamera hori hortako. Hortako dago. Beraz ez duzu dantzatuko. Mila esker zuaitz, eta laiztera arte hartuko dugu bigarren kafea saiontan nahi duzunean 1000 hitzak izango dirata. Eskerrik asko. Goiuri ez eiza, zu bihar arte. Oiana datorren ostegun arte. Eta zuri entzuleari Goiuri da biokin eta Mai Gorostiagarekin eta Amaia Resenderekin itzordua bihar arratsaldeko 9etan bigarren kafean naiz irratiaren sintonian izango gara. Gozatu Daniele Di Bonaventuraren Bandoneoi doinu hauekin Piazzolla 100 urte gaurko egunez jaio zera.
Keep calm and bigarren kafea.